Argi iturri diren aparatuek, monitoreek, bideoproiektagailuek, eskanerrek eta horrelakoek koloreak erreproduzitzeko iru kolore primarioak batzen dituzte. Sistema hori beltzetik abiatzen da, itzalita dagoenean monitorearen pantailak izaten duen beltzetik. Kolore zuria lortzeko iru kolore primarioak gorria, berdea eta urdina kantitate berdinetan nahasten dira. Horregatik, kolore primarioei, gorriari, berdeari eta urdinari, kolore primario batukor deritze. Inprimatutako irudiak ordea, erabilitako tinten izlapenaren bidez eratzen dira. Sistema hori, zuritik abiatzen da, paper zuriaren koloretik, eta ziana, magenta eta horia, kantitate berdinetan nahastuz lortzen den beltzeraino edatzen da. Horregatik, hiru kolore horiei, zianari, magentari eta horiari, kolore primario kentzaile deritze. Modu errazean esan da, irudi digitalak xeetasun osoz erreproduzitzeko, inprimagailuak kolorea kudeatzeko gailu bat izaten du. Gailu horren zeregina, irudi bakoitza plantxatan banatzea izaten da. Inprimatzeko plantxatan alegia. Inprimatzeko plantxak lau izaten dira. Bat zianaren zat. Berdea eta urdina erak entzailean nahastuz lortzen den zianaren zat. Beste bat magentaren zat. Gorria eta urdina erak nahastuz lortzen den magentaren zat. Beste bat horiarentzat, zat. Berdea eta gorria erak entzailean nahastuz lortzen den horiarentzat, zat eta azkena beltzaren tza. Jarraitu aurretik zera esan behar dizuet. Inprimatzeko erabiltzen diren tintak, erabat garbiak ez direnez, iruren nahasketak, hau da, zianaren, magentaren eta horiaren nahasketak, ez du beltz garbia ematen, marroi hiluna baizik. Beltza egiteko, tinta beltza erabiltzen da. Beraz, eskanerrek eta monitorek RGB eredua erabiltzen badute eta inprimagailuek CMYK eredua argi asko ikusten da bilen koloreen arteko korrespondentzia neurtzeko eta egokitzeko gailu bat behar beharrezkoa dela. Gailu horri esker, lortuko dugu, eskanerrari kopiatzeko ipini diogun argazkiko zeruaren urdina dagoen dagoenean erakustea monitorean baita imprimagailu bidez egindako paperezko kopian ere. Beraz, irudi digitalak imprimatzeko jarraitu behar den prozesua hause da. Imprimatu funtzioa hautatuta dagoela, eskanerrak kolore banaketa martxan jartzen du eta jatorrizko RGB irudia mik irudi bihurtzen du. Beste modu batera esan da, RGB irudiak tonu erdiko lau plantxatan banatzen ditu. Plantxa bat zianaren zat, beste bat magentaren zat, beste bat horiaren zat, eta azkena beltzaren zat. Prozesu horri kolore banaketa deritzo. Plantxa horietan, puntu handienak dituzten eremuak ilunenak izaten dira, eta puntu txikienak dituztenak argienak hori erabat logikoa da. Izan ere, puntu txikiak dauden eremuan paperaren zuria gehiago ikusten da. Ondorioz, eremu hori argiago ikusiko da. Jatorrizko irudia naturaltasunez erreproduzitzeko, tonu erdien bilbearen puntuak hainbat angelutan kokatzen dira. Kolore horiaren bilbea larogeita amar graduan Zianarena, eunda bostean. Magentarena, eunda iruro geita bostean. Eta beltzarena, eunda hogeita ma Hori Hori eginda, beharrezko aginduak ematen zaizkie, imprimagailuen buru imprimatzailei eta irudia imprimatzen hasten dira.